Azpimarran aritu zara, Iban Garaterekin, Ilaski Serranorekin, aurkeztelanak egiten, ikusi dugu irudietan. Tartean, Asier Odriozolarekin ere bai. Zer moduzko lankidea da, Asier? Oso ona, oso ona. Oso ona? Oso lankide ona da. Asierrekin albistegiak ere egin ditut. Ostiraletan Asierrek ostiral gorputza izaten zuen, eta barre batzuk egin nahi izaten zizkidan. Bueno, ez zuen lortu lehen Leonekin ikusi duguna besteko esageraziorik, baina egia esan Asier oso lankide ona da eta oso urte honak iridu berarekin. Atsegina? Atsegina oso. Etxerako modukoa esango dugu? Guapoa. Platorako modukoa? Platorako modukoa ere bai. Datorrela beraz, Asier Odriozola! Gabon, Asier! Onge torri! Ixe bilasa! Kaixo! Zemuz! Maialen bi. Bai, Maialen bat, Maialen bi eta Maialen Hiru. Ikusten zen do? Ze Asier bat zatzea hotaz? Aspaldiko? Bai. Ni oso gazta nintzen, hau iten zutenean. Bueno, esan du, oire. Eta sarrerarako ere ez izu oetxarra jarri, Dena ona? Dena ona, egia. Lankide ona? Behar bada bazekien banetorrela edo. Ez nekien. Sorpresa izan da erabateko. Ze gertatzen zintzaio ba, Asierri ostiraletan? Ba, gehienoi gertatzen zaiguna, asteburua bertara ikusten degula eta saltoka hasten gala, burua meintzat eta gorputza ere bai, harinago eta... Txoro aizea? Bai. Txora izaren bat bai. Bai, desente, bio genuen pixka tortatik, Biak izaten genuen bai. Astelenak trinkoak izaten ziren. Hori aurre egitea, bai ez da. Parranderoak zinaten? Hau bai. Bai. Zergatik galdetu dezu iraganean, Porque aizeate iraganaz hitz egiten. Hori egia? guk uste parranderotik bat degula horrendik ere Maialen. Bai, baina Oandik? zunik baino gehiago Asier. Bueno, baina gutxi batik. Oandik parrandero zeate? Bai. Bai. Nondik ibiltze zeate? Zarri ikusten gaitu. Hori ezin dugu esan. Ez zeate esan, ez zeate esango? Leku ilunetan, Hori da. Baina, lokatzetan. Asiertze dantza egiten dezuzu. Gustora. Aldala PAP egindakoa. Bai. Hortan antigua lekoa naiz pixka. Ez nerio ikustate zait. Bai. Gero esango jazu nondik ibiltzen Ea musika jartzen diuten pixka orduan. Bai, bale, Lasai. gero. Modernoa, lauro batea bestela. Bale. Bai, hogeita Denon batgarren batea. gizaldia. Hori guain supermodernoa Paso da. guapa, Leonor. Ze gustora, ze kontentu Muxu Manuel, Muxu Manuel. Zoragarri. Asier, etorri zarela aprobetxatuz, eta zuere... Hemen nengoen, Egia da. Asier noski, kazetaria delako. Mila monen nengoen. Telebistatik- Ja, bueno. Telebistatik irratirako salto egin duzuzuk. Bai. Alere kazetaria zara noski, bai telebistan bai irratian. Bai. Hemen zaitugunez, gustatuko litzaidake Maialen izuk elkarrizketa egitea. Ari naiz ni, baina beste kazetari bat sartu denez, Horrela hotzotzean. bueno, edo beroan, ez dakit. Bero-beroan hobeto, kasio, Jarraituko zenukezuk Hau ez dago elkarrizketarekin. prestatua, Maialenen telefona galdu behindet. Jarriko altzeniak, mesedez. Benetakoa, Bai. Telefonoa galdu duzu? Elkarrizketatzaileak Bai. hasi du elkarrizketatu bari telefonoa eskatuz. Claro. Telefono zerrenda galdu dut eta hau da zure, Bai. Nerea. Bai. Lehen galdera telefonoa. Hori da. Ez da Bero, hasi da, Ez da Hola azteko modu gustatzen txarra. zainei. Bigarrena, eta bera badakin nondikan noan, deskuido batean programa baten atarian gertatuko zitzaizun behar bada, agian mitin baten atarian gertatuko zaizu, karkaxak bazaitu, nola garbituko zenituz, Maialen? Ba, ura edan da. Ura edan da. Nola nahi ere, ez dut oso sarri izaten karkaxa. Badira karkaxeroagoak. Bai. Behar bada lankideren bat, Behar bada politikariren bat ere bai behar bada. Agian behar bada. Nik lankideak dauzkat orain gehiago gogoan, kaskaxari huelta de Zuri, zuk ulertzen duzu zerbait hemen? Ni bai. Ez dakit, ari dira oso... Erdi kodean bezala. Guregatik aiak kuidauz, guk elkar ulertu dugu eta oso ondo Nik gainera. uste hori noiz baita Asierri gertatu zaiola. Azalpentxo baten modu Karkaxarena. Emantzaz, Bai. Justu programazio aurretikan, Azpimarraren aurkezpenean askotan Bai. ni estarria garbitzen aritzen nintzen, eta esaten zian, hori nazka! Karkaxa garbitzen egunero. Eta gero gertatu zen politikari bat elkarrezketatu genuela, izenek ez dut esango, eta arek elkarrezketaren erdian esan zigun, barkatuko diazu baino karkaxakin adeleun hauetan. Pentsatuko duzu ez eparrak egin genituen. Eta arek ere libratu egin nahi, noski. Arek natural bota zuen. Bai. Hori da lankideak gertutik ezagutzea dituen, Baina honek kajetako egunero bat. zeukan karkaxarena, eta nik zen, bale, Asier, bale, Egia da, eta esango dizut, hortan anaiak Julenek ere joera duela. karkaxarena. Eta hola, Baina hori da Aizu, nire barkatu. nerviosoa. Hori nerea zen, berea zen, etzela gonbiatu nintzenekin gogoratu ere egiten. Ara,
hasi dira, orain. Baina saiatzen nintzen. Hasi da trapu Andoni festa. Jose Luis, eta hori Kontatu gauza horiek, kontatu gehiago. Hori gertatzen zitzaidan, bai. Hau nola zan ba? Eta gure gonbidatua zan. Bai, izen asko arratsaldean zehar 10-12 pertsona pasatzen genituen, Pentsa, eta orduan niri atasko bezala egiten zitzaidan izenekin. Adin bate bai, pixkat eta bueno. Bai. Normala da, niri ere pasatzen zait. Izenlekin aztu, bai. Bazu gaztea ze hortarako, Bai, baina, pasatzen zait. Elkarrizketa zaile bi urrixeagoa tokatu zaizu hau, Ni beste galdera bat egin nahi. Bai, bota noski. Galdetu nion gauza bat eta esan zian etziala erantzungo bazkari bat egin artean. Ez dugu bazkari hori egin oraindikan. Salbuetxitan hau. Orain jende askoren aurrean dago eta behar da ezezkoa esateko lan handiagoak izango ditu. Presio data. Jarriko izuet hamburguesa bazkaria iteko? Ez, hori oso amerikanoa da. Ni Vale. bertakoa dagoa nahiago. Oh! Maialen, nolakoa da bestaldea? Bestaldea da ardura handia ematen duen leku bat edo. Herritarren bozkaren ostean pasatzen zera benetan beste alde horretara, eta herritarren bozka edukitzeak ardura handia ematen du. Iruditzen zait gainera esku artean ditudan kontuak Euskal Herriaren etorkizunerako benetan oso garrantzitsuak direla, eta izan daitezkela, eta eman genitzaken urratsak Euskal Herria beste egoera batera eraman dezaketela, hor nere ilusioa, hor nere alegina, eta batzutan... Ez da espero zenuena bestelakoa, ez? Ezberdina da. Beste aldeko sekretuak. Erantzun du, bazkaririk honetik ez duzu egin. Egin egingo dugu bazkari ala. Berdin. Euskalduna gara, Hori da. Aizu azkeneko galdera, Maialen. Bota, Asier. Falta botatzen zait jogu. Naiz harritzen, dizuek bai. Botatuko altzera. Nik 4 urtetarako konpromisoa daukat, eta nik badakizu kazetaritza asko maite dut, eta gustora egiten dudan lan bat da, edo gustora egiten duen lan bat zan, pasioz egiten duna, eta baina bueltatuko naizen edo ez naizen edo euskalo zer gertatuko dan. Orain dela urte eterdi edo 2 urte galdetu izan bazenit joango altzera, ez esango nuen, eta gero bai ez esango nuen. Ni ez dinen narritu ala ere? Ez zintu narritu, baina galdetu izan balidate momentu hartan ez esango nuen, eta gero bai ez esan nuen, orduan beste aldean nola da. Azkeneko galdera bat. Bai. Benetan azkenekoa. Politika egintzen hasi zinenean, zure aurkezpena egin zutenean, nork egin zizun ze kazetarik lehendabiziko galdera? Asier Rodríguez Olak. Txalo, Asier entra, nola, Hori ala da, eta niretzako baina oso unkigarria izan zen, izan zen, Miramar Jauregian sekulako eguraldia, kazetari pila, nola gaiteko jakimina ere bat zegoen, ezta, eta esan behar nitunak esan, eta Asier ikusin dunean eskua altxatzen, bai, egia esan. Ordu arte lankidea izan. Eta zer galetu zizun aurreneko galdera hortan? Zer galetu zian, ez dakit seguru. Zure telefonoa edo ez horrelakorik? Ez, artean bat zegoen oraindik ere Arnaldo Otegi zerrendatan mantenduko zen edo mantentzen utziko tezion Espainiako lehendakari gai edo ez da horren inguruan uste dut, baina oraindik ere gurea... Geroko galdera izango zain, kia de lo mío. Hori da, urrengoa. Ze postutan jarriko nazu. Baina, ez gara momentu hortara iritsi eta berak gainera badakini ezagututa galdera hori ezin didala egin. Elkar ezagutzea gauza honak ere baditulako. Konforme, Asier? Bai, konformeni. Elkarrizketa polita, intimoa gertuko, ni ere oso gustora. Bertati. Pentsa, elkarrizketa eta momentu polita oparitu izanagatik, eskertza modura, guk ere beste opari bat badaukago. Ikusi. Asier eta Maialen, ikusten dut zuen, hementxenago, zuekin biokin hainbat alditan partekatu dudan estudio honetan. Hemen egiten genituen gure gogoan alditu zuen, gure menaxatruak. Menaxatrua profesionalak inork ez dezala, gaizki pentsa bestela persoak berehala aterako dizkigute eta. Hau ikusten duzuenez, hoi baino ilunago eta tristeago dago batez ere zuek biok falta zaretelako. Maialen, zu irakasle bikain izan zintudalako eta Asierrekin berriz inoiz ez nuelako egarririk izaten. Beti aurkitzen genuen aitzeki ederren bat, garagardoren bat, han edo hemen hartzeko. Baina jakintzazue oso gertutik jarraitzen zaituzte dela. Maialen herritarren bizitza hobetzeko egiten ari diren ahaleginak, egunero badakizu, albiste moduan iristen zaizkidalako, eta Asierren ahots sakon, sarkor, marrantatuak berriz, horma guztiak apurtu eta guinen bitartez egunero iristen zaizkidalako. Baina egia aitortuko dizuet, faltan sentitzen zaituztet. Eskerrak bihotzean ondo gordeta zaituztetan. Muixo handi bana bioi! Xabier Rosaria, jauna.
Beste musu bat berari, Beste musu bat. Begibistakoa da lagun degula, ez da? Lagun dugut, nik gainera, bueno, eguznero ikusten dut, beraz, eta entzuten dut giroan eta bueltaka, eta beraz, baina egia esan, lagun maitea da Xabier, eta hirukote polita egiten genuen. Bai, Ez dugu gehiago kontatuko,